Kanpaidunak, pitilloak, orkatila artekoak, tiro altukoak, zabalak, aldakartekoak, aukerak hainbat dira, baina zein da hobe duzuna? Bakero perfektuak aurkitzea oso zaila izan daiteke. Beraz, ordoaz pare bat pista zure gustokoenak topatzeko. Sekretua ebaketan dago. Zelan ikusi nahi zarenaren arabera aukeratu. Altuago eman nahi baduzu, takoiak erabili eta bakero pitillo batzuk jantzi. Aldaka zabalak disimulatzeko, praka zuzenak eta poltsikoekin. Itxura erlaxatuago bat eman nahi baduzu, erosoagoa, bagiak. Ipurdi gutxi baduzu, atzeko goikaldean poltsiko txikiak dituen bakeroak bilatu. Zure kurbak nabarmentzeko, tiro altuko bakeroak eraman, ikusiko duzu nola zure gerria estutzen den. Zure hanka kargalagoak ikusi nahi badituzu, bakero ilunak ipini eta kanpai formakoak. Alderik onena da, bakeroak jarraitzaileak bezain besteko bertsioak dituela. Beraz, gustokoenak aurkitzea gutxiago kostako zaizu. Gainera, guztion eskura daude.